hogeita mapik urtekoak, eta hombre, ze moduz espaldiko, eta mentxe eta ze moduz, ondo, zero ez, ze ba, arazo bat daukat, bakizuk pentsa, hogeita mala urte, eta bendik, oian pixa egiten dut. Nik ezagutzen dut psikonalista bat, oso ona, eta bat, aixai oso referenzatu ditxara, telefonoa, venga, bale, pasatzen dia 2 urte, aurkitzen dia berriro. Hombre, aspaldiko, ze moduz, ondo, eta zer psikonalistarekin, primeran, abai zeba, ja duzu pixa egiten oean, bai, jarretzen dut, baina ja ez zait importa.